Azaldu duguna hobeto ulertzeko kasu partikular bat aztertuko dugu hemen, adibide bat emango du. Demagun gure sistema zazpi partikulaz osatuta daudela eta partikuloiek bereizgarriak direla. Ba, daukagun sistema honek duen kanpoko energia potentziala dela eta duen energia mailak dira hauek. Lehenengoa 0 da, hurrengoa E deitu duguna, bigarrena bie, hirugarrena hirue, eta horrela. Beraz, orokorrean, sistemaren energia mailak n bider e bezala adieraz ditzakegu. Hau da, kanpoko energia potentzialen ondorioz daukagun Schrödinger ekuazioaren emaitza bat daukagu. Hau da, sistema honekin lotutako energia mailak dira. Gero bestaldetik daukagu sistema osoa isolatuta dago, beraz partikulen kopurua zehaztuta dago eta ezin aldatu, eta hortaz gain baita energia ere finkatuta dago, eta sistema osoaren energia demagun lau e dala. Bueno, galdera da aztertzea zeintzuk diren sistema horrek izan ditzakeen makroegoerak eta makroegoera bakoitzari dagokion mikroegoeren kopurua. Bueno, hemen daukagu zazpi partikula horiek, eta zazpi partikula horiek nolabait banatu egin behar ditugu hemen daukagu energia mailetan. Bai? Hemen daukagu oinarrizko energia maila, 0 dana, lehenengoa E, bigarrena bie, hirugarrena hirue, laugarrena laue, eta gehiago badaukagu, baina gehiago hien eragina ez dugu izango, sistema osoaren energia laue bada, orduan lau E beste laue energia baina gehiagokoak ez dira inoiz okupatuko ze energia kasu da okupatuta egongo balira, orduan energia laue baina handiago izango litzateke. Bueno, orduan, zein da bi baldintza hauek betetzen duen posibilitate bat? Posibilitate bat daukagu, esate baterako, izatez, errazena izango duguna da, 6 partikulak, 6ak oinarrizko mailan egotea, beraz, hemen, 1, 2, 3, 4, 5, 6 partikulak oinarrizko mailan, eta beste partikula zazpigarrena egotea hementxe laugarren mailan. Eta egiten badugu, sistema osoak duen energia lau dugu, eta kopurua zazpi. Beraz, makroegoera honek betetzen du baldintza hori. Beraz, hau da, makroegoera posibilitate bat. Zer izanik ez, hementxe mikroegoera diferenteak daude, segun eta ze partikula daukagun kasunetan, ze partikula daukagun laugarren mailan. Beraz, kasunetan mikroegoen kopurua ateratzea oso erraza dugu. Bakarrik, zenbat mikroegoera daude? Zazpi. Ze posibilitate bat daukagu bat partikula hemen egotea, edo bigarren partikula hemen egotea, eta beste guztiak hemen, hirugarren partikula hemen egotea, eta beste guztiak hemen, beraz ikusten duzuen ez hemen, zazpi mikroegoera ditugu. Zer esanik ez, mikroegoen kopurua ateratzeko baita atera ezakegu, erabilezakegu daukagun adierazpena, ez? Non da n faktoriala, zati n bat faktoriala, n bi faktoriala, eta horrela. Kasu honetan daukaguna da n faktoriala da zazpi faktoriala zati bat faktoriala da bat, edo 0 faktoriala da bat, ere 0 faktoriala zati 6 faktoriala. Hau dugu, zatik eta uste dugu zazpi. Bueno, hori da makroegoera bat, eta makroegoera honek dituen mikroegoen kopurua zazpi dugu. Beste posibilitate bat? Bada ez 6 partikulak egotea oinarrizko mailan, baizik eta 5 partikula egotea oinarrizko mailan, orduan hemen daukagu 5 partikula, eta gero behar dugu beste bi partikula, adibidez beste bi partikula, bigarren mailan egotea. Hau izango litzateke beste posibilitate bat. Non, kasu honetan hemen daukagun makroegoera honi dagokion energia berriro da ondo dago, lau e da, baldintza guztiak betetzen du, eta 7 partikula ditugu. Beraz, hau da beste posibilitate bat. Eta beste posibilitate honek ditu baita mikroegoeren kopurua, ez? Eta horretarako egin behar duguna da, 7 faktoriala, zati, 5 faktoriala, zati, 2 faktoriala. Ezta? Beraz, kasu honetan daukagu, 7,
dira 6, zati bi daukagu. Beraz, 21 ateratzen zaigu. Beraz, 21 mikroegoera egongo liratekeen makroegoera honetan. Eta horrela atera ditzakegu dauden makroegoera guztiak eta mikroegoeraren kopuru bakoitzak. Izatez, lortu dezakezu eta pentsatu dezakezu zeintzuk egon daitezken beste posibilitate horiek. Edo bestela, pentsatu eta gero, edo aztertzen baduzue, edo bestela, hementxe daukazue metik atera daitezken posibilitate diferenteak, ez? Hementxe aztertu dugun, esate gure lehenengo kasua, lehen aztertu dugun esate baterako izan da hause, laugarrena da lehen aztertu duguna, eta lehenengoa izan dira lehen aztertu ditugunak, beste posibilitate hauek egon daitezke ere. Eta ikusten duzuenez, gehien mikroegoera gehien duen makroegoera, da hementxe 3. bezala jartzen duena, non oinarrizko egoeran 4 partikula dugu, N0 markatzen duena da oinarrizko egoeran E0 energiarekin duen partikulen kopurua, N da lehenengo mailan dauden partikulen kopurua, eta N2 bigarren mailan dauden partikulen kopurua. Eta, hauze egiten baduzue, ateratzen den mikroegoeren kopurua da 105 besteekin alderatuta handiagoa da. Beraz, hau izango litzateke, guretzat mikroegoera gehien duen makroegoera. Eta mekanika estatistikoaren oinarrizko postulatua aplikatuz, hau izango litzateke gure orekan egongo litzatekeen probabilitate egoera, ez? Probabilitate gehien duen egoera. Zer gertatzen den, hementxe daukagun N partikulen kopurua ez dela horren handia eta horregatik aldea edo mikroegoeren kopuruaren, makroegoeren diferenteen arteko mikroegoeren partikulen kopuruaren aldea ez da horren bestekoa, ez? Izatez, mikroegoeren kopurua izan da guk aztertu dezakegu zein den makroegoera bakoitzari dagokion probabilitatea. Probabilitatea ateratzeko bakarrik egin behar duguna da makroegoera bakoitzari dagokion mikroegoeren kopurua zati dauden mikroegoera guztien batura, ez? Eta mikroegoera guztien batura egiten baduzue 210 ematen du, orduan 7 zati 210 egiten badugu, orduan zati 30 izango litzateke lehenengo makroegoere dagokion probabilitatea. Hau zati 210 egiten badugu, erdia aterako litzaigukeen, orduan makroegoera honetan egoteko probabilitatea erdia izango litzateke. Beraz, ez da oso handia, baina bada besteekin ateratuta, bada handiagoa. Zenbat eta handiago izan, zenbaki hau sekretu eta handiago izango dugu, beraz hori dela eta zentzua hartzen du mekanika estatistikoaren oinarrizko postulatu hori.